Dakizuen bezala, gaur selektibitateko azterketak hasiko dira, baina unibertsitateko azterketak ekainaren bukaerara arte luzatuko dira. Gure udaltaldeak gai honi dagokionean hainbat kexa jaso ditu, hainbat ikasleren partetik, pentsatzen dutelako eta guk ideia hori konpartitzen dugu, alde batetik Bilbon ikasteko gela gutxi daudela momentu honetan, azterketa garaian, batez ere asteburuetan, eta gainera ikasgela hauen ordutegia mugatuegia dela. Zergaitik planteatzen dugu hori? Adibidez, Bidebarrietako liburutegia, bai larun bat arratsalde, igande eta astelen goizetan itxita egoten da, ordutegi mugatua dauka eta gainera orain udako ordutegia aplikatzen hasi dira. Hau da, orain arte izten zuena baino ordubete lehenago izten hasi da aste honetan. Bestalde batetik, Alondegiko liburutegiari dagokionean, egia da ordutegia handiagoa daukala, baina ikasgela oso txikia da eta mediateka goizeko 11etan zabaltzen dute. Hau da, ikasleen beharretatik oso urruti. Beste hainbat gelei dagokionean, Txurdinagako polikiroldegian ikasteko gela batzuk kokatzen dira, baina ikaslek planteatzen digutena da leku hori urruti dagoela eta gainera bertan dauden mahai eta aulkiak oso desorosoak direla eta horregaitik ikasleak ez direla bertaratzen. Beraz, behar ezberdinak daude, uste dugu gainera udaletxeak planteatzen duenean hiri unibertsitarioa izan behar garela elementu hauek kontutan eduki behar dituela dudari gabe eta pentsatzen dugu denbora gehiago eskaini behar zaiola ikasgela hauen diseinua egiteari eta azken finean guk planteatzen duguna da ikasgela gehiago irekitzea azterketa garaian eta ikasgela horien ordutegia zabalagoa eta malguagoa izatea.